Egingo dugu esperimentu errez bat umeentzako. Esperimentuaren izena espageti indartsuak da. Ikus dezagun espagetien indarra. Bat horrela, bi objekturen gainean jartzen badugu eta gero objektu bat haren gainean jartzen badugu, hautsi egiten da. Orain ikusiko dugu zer gertatzen den batzuk jartzen baditugu. Pisua azalera osoan banatzen da, eta espagetiak ez dira hausten. Modu ona da, haurrek fisika lege hau ikas dezaten.